28. urtean zeharreko domekia. Batzuk ikusi zentuzue, pasaren astean, lana dela eta nire bizitza dela eta ezin neban zer bidali. Baina aste honetan ostaberean etorten gara Jangoikoaren jakituria. Jakituria erakusten duzku nolakoa izan behar dan gure bizitza. Jakituni izateko ez da beharrezkoa gauzak eukitzea helmuga moduan. Jakitunia da daukaguzan gauzak eta bizitza erabili zenbat eta hobeak izateko. Hauze da guk behar dugune. Eta Jangoikoaren errukia eta guri azetzen gaituena. Hauze da guri tokatzen jakuna. Gero ikustea eta bizitzea nola bizi behar gara. Bihotzetik pasau behar dugu asmo guztiak ikusteko Jangoikoarena direnak ala ez. Hauze da guri tokatzen jakuna. Eta horrezagatik ebangelioan esaten duzku nolakoak izan behar dan gure harrera. Gaztea beratzena modukoa ez, berantzat bidea izan behar dana helmuga da. Eta horrezagatik ez dago onartzen alde batera utzi behar dagoela. Nik egin dodanak hau izan ezik. Gure usteo bizitzan ezin dugu hau esan. Nik egin dodana hau izan ezik. Gure bizitza kristauan osotasunean emon behar dugu eta osotasunean bizi behar dugu Jangoikoaren barriona zabaltzeko. Jauna, izan daigula beti zure grazia. Bai aldez aurretik, bai bidelagun zuk eutxirik egiteko pres egon gaitezen beti. Domikan zehar egin nebazan bideotan agertzen zen otoitze derrak, ondilek. Gaurkoaren edertasuna ez dago dudetan, baina bere tamaino, bere gauzetan txikiagoa da. Eta badakizu, honen komamen ikusten dut, kozina antxinekoa beti zabala, ondile, eta gaur egungo kozina modernian, sukaldaritza modernoak oso txikietan eta oso kondensatuta egiten da bez gauza. Hauze da gaurko gure otoitzan. Beti bezala hasten dau gauza baten graziaren Jangoikoaren grazia beti geugaz egon behar dala. Eta geure bizitzan baino harinago geugaz egon zan, zure amaren zabeletik aukeratu ninduzun, esan duzkun Jesusek edo Jangoikoak. Eta jarraitzen dau gure bataio gunetatik aurrera, Espiritu Santuaren bidez. Gure bizitzan aurre egiteko grazia behar dugu. Eta graziari esker, gure bizitza gorputz eta arima egiten da. Otoitz eta ekintzak bilatzen dugu. Gure kristinau bizitza ezin dugu landu, ekintzak eta hitzak hildo beretik joaten ez badira. Onartu jauna zure feduren eskariak eta eskaintzak. Eizu, fedez eta maitasunez ospatzen dugun eukaristionek eroan geizala zeruko zioriona. Askotan, doaiak orkesterakoan balotxak agertzen dira. Pentsan dugu, hori ez jakutela tokaten hau emotea. Baina eskariak eta eskaintzak. Gube ez doeak orkesterakoan eskaintzen dutzogu Jangoikoari. Berak egindakoa, baina guk eskaintzen dutzogu. Baina baita han berton, gure bihotzetan dagozan gauzak ipinten dugu zen, gure eskaerak. Eta horrezagatik, jaunaren egintza da, geure bizitzan fedez eta maitasunez ospatzen dugun eukaristia, zeruko bidea eroan goizala. Hango zorionera. Askotan pentsatzen dugu gauztza dala, zaila dala, baina harako zorionera joan behar gara. Munduan diran guztiak zeuk egin dituzu. Denporaren aldiak zeuk ezarri. Gizakia horrez zeuri irudiko egin dozu. Eta gauza guztiak beraren esku itxi dituzu. Zeuk egindako guztien nagusi izan dain zeure izenian. Eta zeure egintza miragarrietan beti zeu garatu zaizan. Jesucristo gure jaunaren betartez. Urtean zeharreko domikakoa osgarren profesioa.
prefazioa, Jaungoikoaren edertasunak. Eta nik uste dut hau ikusi behar dugula mundua eta gizakien arteko harremana nola begitu behar dugu. Denporaren aldiak zeuk esarri, pasko misterio modukoa da. Jaungoikoak ipinten dau eta behinta berriz etorten da gaur. Gaur da, gaur hemen ospatzen dugun eukaristia. Gaur. Eta geu gizakiak bere jaungoikoaren irudia gara. Eta jaungoikoaren irudia garianok tagatzen jaku jaungoikoaren lanabe egitea kreazioarekin mantendu, erabili eta aurrera eroan. Guk nagusiak garielako, guk kreazioaren nagusiak garielako. Altxoa sarienez, jauna, apalik eskatzen dutzu zure semearen gorputz eta odolak santo ez janaritu gaituzunok, parte izan daigula jainkosko zure izatean. Eukaristiaren azkeneko toitzari ekiten dutzago. Barriro beho hartute, humiltasuna jainkoak sortu eta maite dutako gu ezagutzetik datorrela. Eta horrela ben maitatzea otortzen dugu. Kristoren odola eta gorputza janaritzen dugu jaungoikoaren sagrarioak izateko. Guri tokaten jaku santutegiak izatea. Gure ekintzekin eta gure otoitzarekin zabaldu behar dugu jaungoikoaren barriona. Eta hau egiten dugu bateo sortu dana, eta jaungoikoaren semi alaba bihurtu Espiritu Santuaren bitartez.